gaurko hitzaldi honen izenburua, bueno, sujeto neoliberala da. Sujeto neoliberalei buruz hitz egingo dut. Hitz egingo dut gehien bat neoliberalismoa deitzen dugun, ba, paradigma, bueno, ez bakarrik paradigma ekonomiko edo politikoa, hori baino gehiago denez hitz egingo dut neoliberalismoak norberaren subjektibitatean eta norberaren bizimoduan zenolako eragina duen. Hori saiatuko naiz azaltzen, oso labur, ez du astirik gauza askotarako, baina batez ere azpimarratu nahi dut bueno, ba, eguneroko bizitzan ere baditugula neoliberalismoaren eragin horiek eta baditugula ere resistentziarako aukerak eta askotan ba, bueno, ikusezin moduan edo pasatzen diren neoliberalismoari aurre egiteko moduak.